Lekitxoko nazioarteko kale artien jaialdizak 14 ikuskizun eskainiko ditu uztailen 8, 9 eta 10. Atabaka kulturelkartiak islia ezagutzeko bizitza gidatuak antolatuko ditu udan zehar. Irailen 24an, Ondarrutik Lekitxora eingo dan lasterketia aurkeztu da utzimistak. Futbol zelaizen obrak aurrera doiaz, erabiltzaileentzako kalitatezko zerbitzua eskainitza. Kaleka jaialdiza giro eguzkitsuaga ospatuko dugu. Heldu da momentua, badator barriro be Lekitxora geure kale artien jaialdi kutxuna. Kaleka, Lekitxoko nazioarteko kale artien jaialdiza bueltan da eta 14 ikuskizun eskainiko ditu asteburu honetan. Barizakuan, uztailak 8, El extraño caso del dentista de la calle Brasov ikuskizunak emongo dotzo hasieria jaialdizari. Gero, Karmanek biziza hartuko daben kotxe ikonikuen ikuskizuna ekarriko gaitxu. Jarrezan, Agustin Clown ikuskizuna eukiko dugu. Eta jaialdiko lehengo egunari amaieri emoteko, zike artista batek buruan dauko zen ahots provokatzaileen gatazkia. Zapatuan, uztailak 9, Benditas ikuskizunagaz hasiko dugu eguna, agerraldi marinu eukidaben 2 hartzainen historizua. We All Live in a Box espektakuluen bidez, kutxetan egingo dan, dantza eta musika ikuskizuna eukiko dugu. Gero, Norezian ageri dira zen, Lau Marinel Sororen kontakizuna ekarriko gaitxu Gloops ikuskizunak. Iluntzian, bere ustetan, eszenatokiko genizua dan The Legend eukiko dugu. Jarraian, Surikata Hops Hula Hop ikuskizuna aurkeztuko da. Gabaz, el gran final eukiko dugu 2 payason berrelkartzien tragikomedizia. Eta zapatuan, amaitzeko, Lekitxoko diabruak taldien 10 urtez 11 sugar pirotekniza ikuskizuna eukiko dugu. Konpainiza Lekitxarrak 10 urte beteko ditu eta bere ibilbidean zehar eindabezen ikuskizun guztizak bateratuko ditu zu eta argiz betetako jaizagaz. Domekan, uztailak 10, Inkululekok antzerkiza, dantza eta akrobazia ikuskizuna ekarriko gaitxu. Gero, Zirkus Feria zirkugintza azoki antolatuko da eta jaialdizari amaieri emoteko akabo antzerkiza eukiko dugu gogo eta sortuko daben ikuskizuna. Kalekaren inguruko informazio guztiza eta egitaraua kaleka.eus orrialdian topako dozue. San Nikolas islia eta bere ondaria ezagutzera emoteko asmoz, Atabaka elkartiak doako bizitzak eskainiko ditu uda guztizan zehar. Proiektuen helburua da, islako historia eta kulturia zaindu eta zabaltzia. Eta orduan dauz ikusteko gauza historikoak, esan nahi guzen, ermitxia eta olako gauzak, eta bestalde batetik beren isliak dauko zen fauna eta flora. Maialen dauzakon gara islan, iraien 11 arte egunero bizitzak gidatuak emoten, da izango dira Maria Beren arabera. Maria Bera daunean 2 ordu harinau eta 2 ordu beranduo bertan egongo gara. Eta izango dira bizitzak doainik, dengo duz zentzia datorren arabera. Atabaka elkartiak ekimen ezberdinak antolatzen ditu urtean zehar, islien ondaria berreskuratu eta ezagutzera emoteko lanak finantzatzeko. Ildo honetatik, udalak San Juan Talakoko txiringituen kontzezioia debalde izten dotzo Atabakari, lortutako etekinak islia balizuan ipintzera bideratzen da belako. Tximista atletismo taldiak Ondarrun hasi eta Lekitxora arte heltzen dan lasterketien edizio barreza aurkeztu dau. Aurtengua 6. kostaldeko lasterketia izango da. Urteten dabe beti Ondarrutik eta kostaldetik pasatzen dira Berritxu eta Mendiziako terrenotik eta Lekitxora heltzerakoan eitzen da rekorrido txiki bat Lekitxotik. 16 kilometroko luzeriagaz esfortzu handia eskatzen daben probia bilakatu da, baina seguru kostaldiak eskaintzen dabezen paisaia ederrak
esfortzu hori parte hartzaileentzako errestu egingo dabela. Bai ikusi gendunik ez, naiz eta kopuru gehien euki gentiena, neska kopuru gitxien euki gendula. Eta gu nahi dugu animadan hori, baina bueno, ia bera urten neska gehiago animaten badira eta gu pozik hartzen dugu zela danak. Itxen emotia iraien 22 arte eukiko dozue zabalik herrikrosa.eus orrialdian. Animatu eta emon izena. Larrotegin kokatutako futbol zelaizen hobekuntza lanak aurrera doiaz. Udan eitzen dagozen obra honen bidez, erabiltzaileentzako zerbitzua hobetuko da. Iazko urtean hasitako obrari jarraipena emoten jake aurten, bigarren eta azkan fasia inda. Alde batetik, zelaiko bedarra, porterizak, markagailuak eta aspertzoriak barrizten dagoz. Beste alde batetik, aldageleen eraikina be barriztu egingo da, barrualdeko zein kanpoaldeko instalazioak egokitzuta. Hori holan, denboraldi barrirako prest egongo da zelai barreza, futbolian ibiltzeko baldintza onenak eskainitza. Ia zeindako lanak kontuan eukitza, guztira bi fasietan, futbol zelaizan 625.000 euro inguruko inbertsioia inda. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur tarteka behodei batzuk izan dira, baina orokorrian giro egonkorra nagusitu da eta temperatura maksimuak apur bat igo dira. Bizar, eguzkizak protagonismoa irabaziko dau. Alanda guztiz be, goizian, oindik behodeizak izango dira. Orduak aurrera einala garbitzera egingo dau. Termometruak goranzko bidian jarraitzuko dabe. Zapatuan beste gradu pare bat irabaziko doguz termometruetan. Egunen hasieran lanbro eta belainua altzaten danean, zerua oskarbi egongo da egun guztizan. Domekan giro eguzkitsua izango da protagonista eta termometruak beste gradu pare bat igoko dira, maksimuak 25 graduko mugia gainditzuta. Hurrengo asterako termometruak gorako bidian jarraitzuko dabe eta giro eguzkitsua mantenduko da. Beste barik, oindala urtebeteko kaleka jaizaldizen irudi honekin bagoiaz. Gozatu aurtengo antzerkizakin eta hurrengo astera arte. Turning into night, eyes closed tight, open for the first time, new skins for new wine, struggling with an old